Arratzalde hon da, eneko eta behin, eskerrak, gomidataren onatorkia, eta Otxanixoko handikonako adierazpena azaltzeko aukeri eskaintzea gatzi. Bueno, Otxanixon, ondarrutaren otzuet. Ondarrutak jatorrikuna eta, Gatxe, euskara batun dakati dozitxe baina igual batzutan enazten. Otxanixon, oin bosturte hasi ginen apur bat memoriza historiko lantzen eskat sakonagoa. Egizera, diktaduria matxut eta transizini hasi zanein hor talde bat, herri ekimen baten bitxartez, urtero handikonako plazan, oroimen ekitalditxo bat etxezala. Baina, horretxetan mugatzen zana, eta hirugitan margarren urte horren aia zanin, oroimen ekitaldi bat horren atxain izan, erabak izan, apur bat, sakontzi, testigantza jasoti, eta, juteko solizioan jente baten testigantzak graba, bidizun hartu, eta bost urtin zir, bost urtin, hirueta margarren eta hirueta garren urte horren txartin, hor, lantxo bat inde, hori berreskuratzeko, eta, guzti hori, memoria historikun berreskuraketik, historikusten mendeku edo bengantza era bat, baizik eta batez ere ikusten duguna da, galtzailin dignidadi, galtzailin dirutasune berreskuratzeko era bat emolun, eta gertatutakutik ikasi, barriro, ez da esen horako pasa, eta gero, berra dizkidetze eta elkar bizitza baketzu bateako oinarriak jartzeko. Hor zentzu hortan ikusten den dut, memoria historiko lantzi, horretako balixo durala. Eta, kontu hartute, zentzu zin, memoria historiko berreskuratzeko helburuk, nahi izan dugu lotu, post-urtin landutako guzti, Euskarri zan momentun, bizi duen egoera esperantzatsuaz, eta egoera baki lortzeko esperantziei nauziran egoereaz lortzeko. Bizak guztartu, eta itxigora bera hoizera handikonako adierazpena. Handikonako adierazpena da redaktata bakiako gizaskubidin ingurun, bakiako gizaskubide bat ontxe UNESCO sartu nahi da bena eta formula nahi dana eta hor eremu ezberdinetan lan indabiz horren ingurun eta hasi gona. Handikonako adierazpena da, zehatxik handikonako. Frankon altzamentutik lau egun, 18 izan bazan altzamentu 22an, Otxanixon, pare bat egun lehuna pasazin abil batzuk, paper batzuk bota ben, eta oroan gonin bebai, paper batzuk bota ben, eta umik paperan bil eta 22an, berriro beste abil editorri zin, jente guzti bildu zan handikonaruz, paperak, nahi beste bongo gota zitu zen, da 60 lagunetik gora hilben. Inok ez ban espero, esan espero, Europa maila lehenengoko konbardaketa zibili izan zen, bertan plazan gertatu zana, eta, horretxatxik ditzen da handikonako adierazpena, horretxatxik ditzen da aldize, leku, gero natxe, gero behatzi jabetin frente ilusatu zen, da herri guzti txikitxuk dela gabe, baina hasi izan zen lehenengoku, baina izan zen, adierazgarri zena eta hasi hori ditzen da. Eta handikonako adierazpena ditzen da horretxatxik. Adierazpen instituzionala nahi dago izan. Udaletxe bateko hartutako de, eta mugimendu instituzional bat bultzatzeko nahi xezan guri. Ez da irortuko ben, ikusiko, baina ez mugure instituzioetxako adierazpen mugimendu bat sortzen. Eta, onartu zen, beste instituzioek onartzeko alegin etxeko.
Andikonako adierazpena, eta gero Euskal Herriaren bakerako eskubidea. Da, bigarren izenburu modu. Euskal Herri zen. Batzutan horre Fernando Guztan ez dira denetzen modu, esalik Euskal Herri zen existiun ez zer da, bai? Bueno, usten dugu hemen aztekotan, Euskal gizartin argi dala, gehiago zabal bat eta katala argi, Euskal Herri zen bere historizan sustraiak errotutako errealidade bat ala, errealidade soziokultural bat, errealidade soziokultural bat, eta hon momentut, gaur egun, bi estatutan panatut aurkitzen dara, eta hiru administrazioi desberdinetan. Momentuz, olantxitaka. Euskeride, horren errealitate soziokultural horren adierazleik nausizena, esanguratsuena eta argizena. Euskerin hain zarra izatik, estatu modernuk sortu aurretuk izatik, nahi dago esan, estatu konfiguratara zen modu. Egon aurretik, hemen bagoala jente bat, euskera berbaitxe gana, gizarte bat, antolatu edo antolatu, baina elkarregaz hizkuntza bat eta kultura bat aman komunen neukan. Horretxe ditu zau, errealidade soziokultural bat. Eta, izan zir, sistema politiko eta sozial ezberdinetan izan ga. Momentu baten erreino bat izan ginen, beste batzun dento ginen, beste batzutan, eta inguruko sinuik eta kulturak gugan eukira eragine. Baina, estatu modernuk eta bitxigura era hon ezautzen duzu modun antolatu zinin, hor gure identitate zein defendi unax eta horrek beste forma bat hartzen junde, eta azken finin naziotasun nazini bat izateko gogu, behu beste guzti modu nazini bat izateko gogu erroture edo sortzen junde, denporazi. Eta gure nazini bat izateko gogu, gure identidadi defenditeko gogu horrek, izto izan zir, makina bat konflikto eta gatazka violento itxurriz izan da. Hortik etorreri, hori defendiu nahi, eta kanpotik hori ukatu nahi horrek gatazka violentuk eta bioltzizin nauzi izan dan sasoik bizi izan duz. Atzanengoko gatazka eta biolentziza garaixe ontxe 75 urte bete duen anetik hasi zan, itxigora era, hasi zan, 36an Frankok estatu kolpi emobani, hori hasi zan. Honen ingurun edo atxatu hau landuro guenin, oso angilak hauela, hemen atzanengoko epealdize, gatazka violentoren epealdi osu, 36 izan hasten dela. Eta ez batzuk nahi daren modun, 78 izan. Batzuk pentsatzen dabe, 78 izan hor, tabla raza edo horre amaitxutzaten horrela gauza bat, eta handikona nahi dade berbaia. Gukarriak hau, han, gutzako, aldatu zin gauzak, baina han ez da nixe konpondu. Han, 56an naztapen azitzinak, ondiokan konpontzeko da. Horretxatxik esan dugu, 75 urteko sasoi bat izirugula. Bi epetan banatuko dugu, kontestualizateko bat. 56 75 arte, gerri eta diktaduri, eta gero, transizioi gaur egun arte. Apur bate, gerrako gauzak ulertzeko, atxatu inberde, 31an, bigarren errepubliki aldarrikatu zala, eta horrek, esperantzi delusioi bizka sortu bala, ordu arte, monarkiza baten bizizan jentinen gaini, eta batxe bai, nazinoi, nazinoi izateko goguken herrizetan, ilusinoi bizkate aukera egoteko aukeri, esperantzi edo sortu zen.
Eta horren kontestun, Bigarren Republikan zir, landu zan, Lizarrako estatutu, Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoantzako estatuto Basko-Navarra izendatzen zala. Hori landute guan, Euskal Gizartin eta Gexenan onarpen nagusi zeukan, baina egizera atzanin Espainiko gortitan ez alon hartu. Baina, bagoan hor, zeo zer horren alde. Eta gero, horrek aurrekarizak izan zin, eta horretan manizan, hemen zazen guztik, garriak, eta ondulak izun modu, ustaian amazor izan Frankoko estatu koltua. Eta estatu kolpin ondoren, horrek alde luze bat izan, gizaskubideen urraketak, eroselako gizaskubideen urraketak emozinak, eta violentzi eta sufrimentun zurrunbiloan dibaten danok sartu ginen. Eta, zorrela esati, Errepublikarrak galdu inmena gerri, eta zelan Euskaldunan gehiengu Errepublikarren alde jarri zain, pentsatzen zalako beran nazinoi izateko gogu urria bagoanela Errepublikin ingurutik, Errepublikin alde jarri zin, eta, gerra hostin narrutik horren duen Errepublikin alde agertzi, eta bai Euskal Identidadi eta Euskal batez be, Euskal Identidadi izkur nauzisa, hizkuntzi eta kulturik, hori adirazte ben ikur guztik debekatu eta gogor erreprimitu ben, segurazki amendazen batzuk Euskal Gorretxearen egun galanta jasoko ben da, eta naksestu ben hori zoitu. Eta estatu koltu horren arrezoi, Euskal behatzen moru, zeintzuk izan ziren, alde batetik indar nazionalistak edo Euskal Herriak eta Kataluniak Errepublikan euran naixak lortzeko aleginin aurrea juti edo iristen akuelako, eta Espainian indizo ulubilidadi eta hori bermatzeko. Eta bestalde batetik, monarkixan, oligarkixik eukiban bizitzeko lasetasune eta guzti hori bermatzeko. Zemotuan Republikan, gizarte demokratikoagoa bat, edo justuagoa bat, eta berdintxasun gehiagoak eta hori botereko zati konkretu batzuk ezin den. Orduan pentsatzen da, estatu kolpi goteko arrazoi nauzisi bi zirela bat, gizarte mailak bero horretan mantentzi, batzuk behi hanbestiko zean, eta bezalde batik naziotasune aldarrikatzen estatuko inguru kontrolpi mantenen. Orduan, gerra hostien, berre urteko diktaduran, batziz be, Errepublika sarrik frankistan gorrotu, eta bengantzako gogu sufritu bilizaren. Sufritu eta narrutzi sufritu baina. Eta hortxe kontestun izan zen, hortxe frankistan gorroto eta bengantza kontestun izan zen, sortu zana eta hortxe sortu zen. Hortxe epealdi izan sortu zen eta. Borroka armatuaz, Euskal naziotasune defendiu nahi ban erakundi. Eta balorazio politiko alde bat ala eta sortzi, eta alde batetik borroka armatu eta ez zetik represio egotik, ekarri daut, violentzia politiko markatako beste epealdi luze bat. Sufrimenduten bine, beraz ekarri da bena, bai zuzenin protagonistak izan dizenak, eta bai orokorrin gizarte zuen, zabaldu dara. Gero, behin transizioa ere zanin, lehen zaudete modun batzuk ja horre pentsaren da eta taula raza ibenela, eta baina transizioa ez ban, gure ustez ban konpondu dugana. Adibidez, oinarrizko hainbat gai, konpondu behar zituzuen. Ez ban aurreko erregimenaz apurtu,
ez ban biktiman errekonozimentek eta erreparazioa egin, eta txarra barana. Gerrako krimenak justifika eta tapa izitu zen. Eta krimen honen erantzulik ezin sekule epaitute isa. Sekule ez ben jo epaitegi da. Guk potxandizon eta adibidea kontako zuet. Ingurun mila zautuko zuen. Baina lehen atxatu duten bombardaketin egili ezaunera. Bombak bota zituzen pertsonin izenatik Ángel Salas Larrazábal. Abiadori. Molan, agin zuzenetan. Hori abiadori 89an, 1989an, Felipe González gobernun dela, eta Juan Carlos de Borbón errege dela, hori kondekora den. Eta kapitan general izendatu den. 89an transizioen, ondala 20 urte. Eta horrek sortu zuzen, hilotatik guilako handikonako bombardaketako. Orduan hori adibide bat, eta segurena milaka adibide agertuko Euskal Herri izan zen, aztertzen azten bada. Eta bestalde batetik, aipaden berezi bat enbiakue diktadurapin izan dako desagertu guztia. Horrek desagertuk transizioik, natxe eta burundatozoz astu desagertu zine, eta erantzulik, noski ez dire justizien aurrera gertu. Eta uste dugu, honetan, evidentzia guzti honek, argi usten da dela, Espainiko transizioik berrikuspen bat bir da dela, benetan hori ondo itxinei bada eta konpondutela nahi bada. Berrikuspen bat bir da dela. Orduan, transizio hori injurrak markata gonzan, aurreko regimenak urbiletik kontrolata, eta estatu kolpik, nazio ezberdinik ukezen lortuben eskumen gitxixape, transizioen ostin ezin buelta netorri. Jarraitzen dago, inposatutako muga politiku egoten, eta autodeterminazioei eskubide ukatute jarraitzen da. Eta Espainiko estatun batasun zati ezine hemen ondiegan inposatute dakau. Eta hori gainine dakau. Transizioa esan gai izan, eta ketxe ban borroka armatu bai konponbide bat bilatzen. Esan gai izan. Orduan, erakunde honek transizioetik zetorren ordena politiku ez onartzi erabaki bat, eta horrek biolentsia politiku protagonisti izan dan epealdi historiko bat zabaldu bat. Eta estatun eta gizarteko sektore batzun kontrako biolentzi etxe bat. Eta estatu ordena konstituzionala onartu ez ben sektore politiko eta sozialan kontrako violentzizik. Orduan hor, gehoazen sartute, zurrunbilo baten, ialdeko gerota biktima geixa sortuaz, eta gerota zurrunbilu gerota handixagoa izatu. Hori, objetiboki izan. Balora baik edo, bale? Eta apur bat, hortxe kontestun sortzen da aurrekari guztiotatik konpasakoa bizkat zer dan bakerako gizaskubidea. Zer da formulatzen dut. Orduan, momentu historiko honetan, 75. urte horren eta biziroen, Euskal Herrian sortura bakeako aukera paregabin aurri, nahi dugu, memorizia historiko eta hau aukeria hau batu, eta aldarrikapen hausi. Orduan,
zer da bakerako eskubide bat? Zer da bakeako eskubide? Entzun dugu, dakagoela eskubide etxebizitza dugutzeko, hezkuntza bat jasateko, berdintasuneko, zer da bakeako eskubide? Bueno, alde batetik, gatazka armatoik eseotik baino apartia du eskubide bat da. Ez da bakarrik gatazka armatoik eseotik, bai? Haude, banakako zein kolektibuti zen eskubidik, kultura eskubidik, hizkuntza eskubidik, hezkuntza eskubidik, genero eskubidik, eskubide ekonomiko, horretanak errespetatu izateko, errespetatu dizenik, bakerako eskubidi beteta dala esan ninke. Bestera baina esan da. Inposaketa bat anin, bazterketa bat anin, diskriminazio bat anin, norbait horrez izan bizi anin, bakerako giza eskubidi ez da betete. Natxe gatazka armatu ez egon. Haude, beste eskubide guzti banakaku zein taldekaku batzetsu zen, eskubide multzo baten izendapena. Eta zeintzuk denak batea emon bildi zen, esateko hori, inguru hori, edo pertsona horrek, edo jente hori, bakin bizi dela, esateko. Orduan, momento honetan, lehen esan dute momentu, estatuko kolpi moten danetik, garren urte horren nio. Eta, irtenbide baketsu bat eraikitzeko inoiz baino urriaga zenin, eta hori bai irakorri motzuet. Otxantxoko udaletxin urreoko adierazpena onartu den bezala. Alde guztietako violentzia politikoak 1996-2011 epealdian eragin duten sufrimenduaren eta giza eskubideen urraketaren aitortza. Helburu politikoak lortzeko violentzia politikoaren erabiliari uko egitea. Alde guztietako biktimenganako hurbiltzea, minak eta sufrimentuak ez dute ideologiez ulertzen. Eragindako minaren aitortza eta 1996 eta 2011 epealdian eragindako biktima guztien erreparazioa. Gure herriak bizi izan duen violentzia politikoaren ziklo luzeak eragindako ondorioak konponbidean jartzea. Giza eskubideen eta askatasun publikoen urraketak berriro ez direla errepikatuko ziurtatzeko neurriak hartzea. Hala badagokio beharrezkoa diren lege erreformak eginez. Giza eskubide guztien errespetuan, individualak zein kolektiboak sakonduko duen prozesu demokratiko baten garapena. Horretarako, oinarri moduan Euskal Herriak bakerako duen eskubidea hartuz, eta Espainiako trantsizioan behin betiko itxiz. Prozesu demokratikoa aipatu du. Prozesu demokratiko honek 1996ko estatu kolpeak Euskal jendartean borondate demokratikoari inposatu zizkion mugak bertan bera utziz eta Euskal Herrian dagozkion eskubideak aitortu behar ditu. Euskal Herria autodeterminazioko eskubidea duen nazio gisa aitortzea. Euskal Herriak bere lurralde egiturak eta berrosatu eta antolatzeko duen eskubidearen aitortza. Eta Euskal Herriak libreki erabakitako ordena politiko, sozial, ekonomiko eta kulturala eraikitzeko daukaten eskubidearen aitortza. Hori ekarri beharko luke prozesu demokratiko batek. Honetarako, Euskal Herria osatzen duen, Euskal Herria osatzen den, momentu egituratut esparru instituzional desberdinen borondatetik hasi, eta horretako bildi zen lege aldaketa eta danak egin bali. Horrek erreformak eginez. Eta honen ondorioz, Otxantxoko udarak hartzen dago konpromiso batzuk. Hori aldarrikatute gero, alde batetik, giza eskubide guztien aitorpena eta errespetu oinarritu birdan bakin alde etxik.
Eta gaur egungo eta etorkizuneko belaunaldizei gure herrizan memoria historiku transmitiuti. Iraganen gertatutako ez atza den pasatu. Elkarbizitza baketsu bultzatzi eta konponbide baketsu eta demokratiko baten alde einaz eta violentzia oro behin betiko desagertzin alde einaz. Adierazpen instituzional honen edukisak zabaltzi eta horretxetan gaur hemen, bai? Eta Euskal Herrian bakerako eskubideen aldeko udalan mugimendu bat bultzatzi. Bai? Gizarte zibilak bakerako giza eskubideen alde aurrera ematen daben edozein ekimen ere, laguntzi eta babesa adierazten dira. Eta bebai da, nazio batutan, giza eskubideen batzordeetan bakerako giza eskubide hau formulaten daz gentiai eta atxikimentu eta gure laguntzi eskaintzik almenak, bera aportazioa txikizaz.